Aizu, zuk bezala nuk ere izaten dut bat motako diabetesa, eta badaki nola jokatu zer egin eta zer ez egin. Izan ere, diabetesa pairatu arren dakigunarekin bizimodu normala egin dezakegu, eta zenbat eta gehiago jakin gure gaixotasunari buruz, edo zertako askatasun handiago izan dugu, bai eta hobeto kontrolatuko ere, ez da lagun? Baina batzuetan zuk bezala seguruaz zalantza izan ditut, neuk ere eta norbaitek argitzea gustatuko zitzaidan. Orain zalantza horiek argi ditzakezu, webgune honetan bat motako diabetesaren inguruko informazio nagusia eta garrantzitsuena baituzu. Baina kontuz, erantzunik gabeko zalantzarik geratzen bazaizu hementxe bertan argituko dezakezu. Diabetesari buruz nahi duzuna azaldu eta galdetuz. Galdera, konsultak edota ere zeure esperientziak ere bai. Tira ba, bota ezazu begirada bat, eta giazta ezazu zer senekien jadanik eta zer ez. Klik bakar batera daukazu eta.